Eguerdion, ongi etorriak zuen maitasuna neurtu eta indartu nahi duzuen guztioi. Ongi etorri beroa. Ongi etorri baita Segura Irratiaren bidez gurekin otoitzaldi hontan parte hartu nahi duzuen guztioi. Denok zerate ongi etorriak. Eukaristia bakoitza gure fede eta maitasunaren heldutasuna neurtzeko aukera ederra da. Ez gaitu harritu behar maitasunaren eskakizunak. Kristoren bizikeraren eta Pedro doatsuaren antzera, anaien alde geure bizia ematera eraman gaitzake egiazko maitasunak. Egiazko fededunaren eginkizuna erakutsi nahi digute gaurko Eukaristiako irakurgaiek. Zuek nor naizela uste duzue galdetuko digu Jesusek evangelioan. Ea, zein den gu bakoitzaren erantzuna. Hasi dezagun gure otoitza zutik jarri eta abestuz gure ondoan jauna egon zaitez beti. Gure ondoan jauna egon zaitez beti. Zuzara gure bide eta gure bizi. Zuzara jauna zu gure hartzain eta gozure hartzaze. Nora ezean ibiltzen gara, ardigaxok zugabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardigaxok zugabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti. Zuzera gure bide eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu deno, zuzara gure hartzaio. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti. Zuzara gure bide eta gure bizi. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesus jauna, jainko biziaren semea, bego zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, Pedro eta Paulo santuen sinismen berarekin ospatzen dugu gaurko Eukaristia eta Eukaristia denak. Jaunak haiei emana eta haien bidez guri emana ere ospatzen dugu. Hasteko eska dezaiogun jaunari geure bekatuen barkamena. Jesus jauna, apostoluen bidez, berri ona eman diguzu. Erruki jauna, erruki jauna. Jesus jauna, jainko biziaren semea zarena. Cristo erruki
piztuera eta gure bizia. Erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra. Eta gure bekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Beserita bestuko dugu aintzan. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Denok? Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Añaundita eder zaitugulako, gora zu beden katuaku, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita argutiduna, gorez belzuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zutik oroitzerako, Egin dezagun otoiz. Oi jainko, alaitasun santuz betetzen gaituzu Pedro eta Paulo apostolu santuen festaburu honetan. Egizu, zure elizak Kristau fedearen lehenengo berria haiengandik izan zuen bezala, jarrai diezaiela beti zintzo haien irakaspenei. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. amen. Apostoluen eginak liburuak dioenez, Elizaren lehenengo agintari Pedrok bere haragian probatu behar izan zituen kateak eta loturak, persona bakoitzaren duintasuna eta askatasuna adierazteko. Pedro, primer jefe de la Iglesia, tuvo que soportar cadenas al proclamar el Evangelio como pregón contra todo tipo de cadenas que intenten impedir al hombre realizarse plenamente. Escuchemos
de los Hechos de los Apóstoles. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan, Herodes erregea Eliz elkarteko batzuei gogor erasotzen hasi zen. Joanen anaia Santiago ezpata zilarazi zuen eta hori juduei atsegin zitzaiela ikusirik, Pedro ere preso hartu zuen. Pasko astea zen. Pedro atxilotu eta kartzelan sartu zuen bada, eta launagudariko lau talderen zainpean jarri, Pasko ondoren herriaren aurrean agerrarazteko asmoz. Pedro kartzelan zaindua zeukaten bitartean, Eliz elkartea otoitzean ari zitzaion haren alde jainkoari etengabe. Herodesek ura kartzelatik atera behar zuen aurreko gauean, Pedro lo zegoen bi gudarien artean, bi katez loturik eta guardiak atean kartzela zaintzen zeudelarik. Bapatean, jaunaren aingerua agertu eta gela guztia argiz bete zen. Aingeruak, saietxean ukituz, Pedro esnarazi eta esan zion: "Jaiki azkar." Erori egin zitzaizkion kateak eskuetatik. Gero aingeruak esan zion: "Lotu gerrikoa eta jantzi oinetakoak." Hala egin zuen eta aingeruak berriro. Jantziz soinkainekoa eta jarraitu niri. Haren ondoren atera zen Pedro, etzekien aingeruaren bitartez gertatzen ari zena egia zen ala ez. Ametsa iruditzen zitzaion. Lehenengo eta bigarren zaintzaile taldeen ondotik igarota, kalera zeraman burdinazko ateraino iritsi ziren. Atea berez zabaldu zitzaien eta kanpora irten ziren. Kale bat igaro ondoren, aingeruak bakarrik utzi zuen Pedro. Gertatuaz jabeturik, Pedrok esan zuen: "Orain badakit jaunak bere aingerua bidali duela, ni Herodesen eskuetatik eta judu herriak niretzat zituen asmoetatik askatzera." Jaunak esana, jaunak libratu ninduen beldur denetatik. Denok? Jaunak libratu ninduen beldur denetatik. Bedenkatuko dut jauna une oroz, ezengabe goretxikoen ez bainez, arronago jaunaz, entzun bezatzea palek eta postu. Jaunak libratu ninduen beldur denetatik. Haundia txinirekin batera jauna, gora dezagun elkarrekin haren izena. Jaunaren gana jo nuen eta arkerantzun, beldur guztietatik libratu ninduen. Jaunak libratu ninduen beldur denetatik. Paulo oso pozik agertzen zaigu
eta itxaropenez betea, bere bizitzan, evangelioak eskatzen zizkion bideak erabili zituelako. San Paulok Timoteori eginiko kartan hori esaten digu. La lucha que exige el Evangelio no es cualquier lucha. Hay que observar unas determinadas reglas atentamente, dirá San Pablo a su amigo Timoteo. Escuchemos. San Paulo apostoluak Timoteori egindako bigarren gutunetik. Anaia maitea, ni neure bizia opari eskaintzeko zorian nago. Gainean dut mundu honetatik joateko ordua. Borroka ona egin dut, bukatu dut lasterketa, gorde dut sinesmena. Dagoeneko zain dut garaipenaren koroa, jaunak, epaile zuzenak, azken egunean emango didan koroa. Eta niri ez ezik, baita haren agerraldia maitasunez itxaro duten guztiei ere. Jauna neurekin izan nuen eta indartu ninduen, nire bidez mezua osorik iragarria izan zedin eta jentil guztiek entzun zezaten. Berak atera ninduen, lehoiaren ahotik. Jaunak aterako nau gaitz guztitik eta salbatuko, zeruko bere erreinura eramanez. Berari aintza, menderen mendetan, amen. Jaunak esana, Gizaki bati eman zizkion Jesusek bere erreinuko giltzak. Jesusen jokaerak ondo ikasi dituenak zainduko du hobekien bere erreinuko atea. Entzun dezaiogun Jesusi berari nola saiatu behar duen egiazko fededunak. Zutik jarri eta aleluia abestuko dugu. Harria zara, harri horren gainean eraikiko dut nire eliza. Eta heriotzaren indarrak etzaizkio nagusituko. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitza zuri jauna.
Aldi hartan, Jesusek Filipoko Zesarea aldera etorri zelarik, honela galdetu zien bere ikasleei. Gizonaren semea nor dela dio jendeak, eta haiek. Batzuek Joan bataiatzailea dela, beste batzuek Elias, besteek Jeremias edo profetaren bat. Jesusek orduan, eta zuek nor naizela diozue? Eta Simon Pedrok erantzun zion, zu Mesias zara, jaungoiko biziaren semea. Jesusek orduan, zorionekoa zu Simon, Jonasen semea, ez haragik, ez odolek, ez baitizu adierazi hori zuri, zeruan dagoen nire aitak baizik. Eta horra nik esan, zu harria zara. Harri horren gainean eraikiko dut nik nire eliza, eta heriotzaren indarrak etzaizkio nagusituko. Zuri emango dizkizut zeruetako erreinuaren giltzak, eta zuk lurrean lotua, zeruetan ere lotua izango da. Eta zuk lurrean askatua, zeruetan ere askatua. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna, Alleluia, Alleluia, Kristau senideok. Igandean egokitu zaigu aurten Pedro eta Paulo apostolu santuen festaburua. Kristau familian, elizan, leku seinalatua aitortzen diegu bi gizon hauei, eta ez alferrik. Jesus hil eta piztu ondorengo lehen eta bigarren kristau belaunaldietan jardun zuten Pedrok eta Paulok apostolo gisa. Hasierako kristau elkarte apal haietan bi hauen zeregina nabarmena eta erabakiorra izan zen. Batez ere, Jesusekiko harremanean biek esperimentatu zuten eraldatze edo transformazioagatik. Horren ondorioz, geroztiko kristau guztiontzat ere, fede erakutsi handiak beharrezkoak dituzte. Fede erakutsi handi boietako batzuk aletu eta arretaz begira ditzagun. Gaur entzun ditugunekin batera, Pedrok eta Paulok aurrez bizi izandako beste esperientzia batzuk ere aipatuko ditut, gauzak argitze eta sakontze aldera. Lehenengo fede erakutsia. Jesus egiaz norden sinestea, ez dago norbere jakiturian edo norbere erligiotasunean. Pedrok, zu Mesias zara, jainko biziaren semea aitortzen dionean, Jesusek esaten dio, zorionekoa zu, Simon, hori ez baitizu, ezur mamizko inork agertu, zeruko nire aitak baizik. Jesusengan
bere misterio osoan sinestea, Jainkoaren opari paregabea dugu beti. Inoiz ez geurezko lorpen. Paulok ere gauza bera esaten digu hitzotan. Inork ezin duela esan Jesus jauna da, Espiritu Santuak eraginik ez bada. Bigarren fede erakutsia. Gaurko evangelioan ez da ageri, baina bere segidako pasartean Pedrori honako hau gertatzen zaio. Jesusek datorkion gurutzeko heriotza iragartzen die. Alegia gaizki bukatuko duela. Eta orduan Pedro honek, zoriondutako Pedro honek, Jesus aparte hartu eta esaten dio, ez dezala Jainkoak nahi olakorik jauna, ez zaizu olakorik gertatuko. Eta Jesusek oso gogor erantzuten dio, alde nire ondotik Satanaz, oztopo haiz niretzat. Nola daiteke Jesus eta Pedroren artean une batetik bestera gertatzen den aldaketa ikaragarri hau? Orain zorioneko bazu eta berehala alde ondotik Satanaz. Oso modu ezberdinean, baina beste horren beste gertatzen da Jesus eta Pauloren artean. Paulok berak aitortzen digu, neuri ere agertu zitzaidan Jesus piztua alegia, garaiz kanpo jaiotako aurra bezalako naizen honi. Jainkoaren Eliza persegitu bainuen, baina Jainkoak bere ongi nahiez egin nau naizen hau. Hau da, Paulo aurrez etsai gogorra zan Jesusen kontrakoa eta lehenengo kristauaien kontrakoa. Ze fede erakutsi datorkigu Pedro eta Pauloren gora behera handi hauetatik. Jesus jaunarengan eta bere Jainko eta aitarengan sendo eta zuzen sinesteko ezinbestekoa dugula denok bihotz eta adimen berria. Bai Pedro eta bai Paulo beraiek uste ez zuten fedebide berri batean abiarazi eta ibilarazi zituen Jainkoak azkenera arte. Jesusekiko harremana sakonki eraldatuz, transformatuz. Hirugarren fede erakutsia. Urteetako eraldatze horretan, Jainkoak zera agertu zien Pedrori eta Paulori. Bere erabateko erregetza eta salbamena Jesusen gurutzeko heriotz bidean burutu duela. Jainkoak ireki duela bere bidea, salbamen bidea mundu honetara. Baina hori Jesusen apaltasun eta gurutze bidearen bitartez. Honek berriro lehenengo fede erakutsira ekartzen gaitu. Alegia, Pedrok Jesusi egiten dion aitormen bikain hori, zu Mesias Jainko biziaren semea zara, ez zuen egin bere bizitzaren fede bidearen lehenengo pausoetan, azkenengoetan, edo gutxienez aurreratutako bidean. Eta guretzat ere berdin da.
Jesusengan sendo sinestea Jainkoaren graziaz ez da lehenengotik gertatzen. Bizitzaren eskarmentuan Jainkoak erakusten digu nor den Jesus. Eta Jainkoak erakartzen gaitu berarengana, ez beti gozo-gozo, zenbait garaiz krisialdi handien erdian, ezin ulertuan. Jainkoak eskutik utzi gaituen beldurrez eta abar eta abar. Horregatik gaur Elizak esaten digu, pozik ospatu behar dugula Pedro eta Paulo santuen festaburu hau. Beraiei erakutsi baizien lehoiaren ahotik, kartzelatik, ezbeharretatik Jainkoak askatu egiten gaituela. Ez guk nahi genuken bezala, baina egiaz eta benetan. Hala izan beri. Egin dezagun geure fedearen aitortzen. Sinesten alduzue Jainko baita ahal guztiduna zerulurren egilea. Sinesten dut jauna, Sinesten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten dut jauna, Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten dut jauna, Jesukristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala eta hobetu aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarak. Amen. Jesukristoren bitartez eta apostoluek lagundurik aurkez ditzagun usterik onenaz gizadiaren beharrak jaunaren aurrean. Elizaren eta Kristau bakoitzaren alde. Apostoluen bidez eman zaigun fedea, gero eta era sakonagoan bizi dezagun. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Pedroren ondorengo den Leon Aita Santuaren alde, gozainen alde, beren testigantzaz eta zerbitzuz Kristau herria poztu dezaten. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gaixoen eta sufritzen ari diren guztien alde, gerran aurkitzen diren herrien alde, Gazan, janari bila joanik hiltzen dituztenen alde, bere etxea galdu dutenen alde, beren sufrimenduan indarra eta iraupena bizi ditzaten. Eskari ezaiogun Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eukaristia hau ospatzen ari garen guztion alde. Gure sinesmena indarturik, Jesusen jarraitzaile leial izan gaitezen zerbitzuan saiatuz. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna,
zeruko aita ona, zure elizarekin batera egin ditugun eskariak. Gaur ospatzen ditugun Pedro eta Paulo apostoluek babestu dezatela gure fedea. Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Egin dezagun otoiz. Zure apostoluen otoiza izan dezala lagun jauna, ekarri dizugun emaitzak, eta egin gaitzala zure gogoko sakrifizio hau eskaintzekoan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauna gaudauzka, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokia eta zuzen. Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Pedro eta Paulo zure apostolu santuek pozez betetzen bai gaituzte, zuk ala nahirik. Pedro fedearen lehenengo aitorlea izan zen, eta Paulo fede beraren argizailea. Bata Israelgo ondarrak bilduz, hasierako elizaren eraikitzailea izan zen. Bestea, jentilei salbamenerako deia egin zien maisua eta irakaslea. Biek nork bere bidetik Kristoren familia bakarra bildu zuten
eta orain biek ospe berean bat eginik gure gorespenak hartzen dituzte. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egizazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzeraz joala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalundoan, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ileta bizun zera lamarra, zure bizedoriate, aldugua berrikorra. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure elizan. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora. Leon gure itxasantuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu, arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun.
Jainkoaren ama Maria Virginia Dobatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, Pedro eta Paulo erekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan behin zure izena, etor behin zure regnua, egin behin zure naia, zeruan bezala lurrean Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozu elkarri jaunaren bakea. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Egokin jauna, Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. errukin jauna, Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. emaiguzu bakea. Ona hemen jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzen duena, zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu bizpat eta sendatu naiz.
Eskerrak eman jaun onari, kanta dezagun denok. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Denok. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko esku bada indartzu, jangoikoaren besoak karrak nabartxatu. Ez naiz hilko ez bizi baizik, jaunak eginak nahi nituzkenik adierazi. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Eskerrak zuri jainko jauna, nire entzule ta salbatzaile zaitu dana. Horra giltzarri da jarrika, etxegile baztertu zuten hormarria. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko jaunak du egin hori, guztia gore begien harri-darri. Egun hau jaunak egin digu, guztioi poztu ta alaitzea dagokigu. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Egin dezagun otoiz. Sakramentu honen bidez indar berritu gaituzunoi, jauna, emaguzu lehenengo kristauen antzera bizitzea elizan. Ogia zatitzean eta apostoluen irakaspenetan zintzo iraunez, bihotz bat eta arima bat izan gaitezen, zure maitasunak sendoturik. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eukaristian ikasten dugu bere heldutasunera nola iristen den fededuna, Jesusek berak zaintzen duen elkartea. Eukaristian parte hartuz, bizkortzen dugu egiazko fedea, sendotzen dugu gure itxaropena eta elkar maitasunean bizitzera eramaten gaitu. Ez alditugu ahaztuko Jesusek erakutsitako bide eta jokaerak. Beste bat arte nahi duzuen arte, agur. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin
zaitzatela jainkoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren